Kaixo, hemen gaude Argia Sarien emanaldi ostekoan, eta gurekin daukagu Itziar Nogueras, Elhuyarreko zerbait. Zuzenaria. Einsteinen teoria esplikatuko jazu, mesedez, segundo baten. Beranduegik Elhuyar Sarien azteko zer egin behar genuke? Ba... Mesedez, esplikatuko diguzu zeiru ditu zaizun gaurko Argia Sarien emanaldi hau imintzioka? Amaos Puztarri berarentzako. Eta hemen dago, ondo merezitako Argia saria eskuetan duela, aurtengo bideoklip onenari saria jaso duen Motorhead taldeko Lemmy Kilmister. Zorionak, Lemmy. Oh yeah. I was average. I'm the average for this Harry. Zein uitu zaizu gaurko Argia sarien emanaldia? Zugarri polita izan duke, iaia mi horre bezain moñoñoa. Mok. Mi esker. Ezo horregatik. Ara bestea. Ara bestea. Ego, hortxe zeola. Guantikan eza berantu. Eta hemen nire aldamen banatan Euskal Herria Irratiko esatari Reyes Ilintxeta eta Txari Eleta. Gora, Nafarroa. Galdera bakarra daukat. Zuei nork eman dizue lizentzia gaur ona etortzeko? Ui, lizentziarik ez dugu izan. Izan dugu gonbidapena. Hori bai, pentsatzen genuen gero dantzalia honen zela eta mexikarrak eta gauza, baina ez da, hori, eus, hemen? Igertzen da irratiko jendea dela, ez dakite kamarari begiratzen, bale. Ja! Ia, abisu hau serioa da, mesedez. Carlos Urutuzak bere jaka eta bere saria astu ditu atxega jatetxean. Norbaitek ikusten badu, mesedez, abisatu, bila etortzeko Libian, Afganistanen, Egipton eta holakoetan ibiltzen da. Falta direnak harrapatzeko sartuko gara hemen... Postren ostean geratu den anabas aikaragarri honetan. Ia ba, nora rapatzen dugun hemen. Honekin hitz egin genuen Durangon. Ez du balio. Mikel Azurmendi eta Beñat Sarasola. Argiako lankide eta kolaboratzailea urren ez urren. Mikel, ezaguna dira argian egin dituzun elkarrizketak. Lagundu idazu, zer etxe galdetuko dizut. I, ze esne motoa gastatzen duan. Kafesnea, kortadua, edo kafe hutsa. Mostu akabatuko naute. Ulertu dizu, baina? Esango nuke, ustaz ez. Eskueta zara ez da? Izan nintzen. Izan zinen. Zer sentitzen da, inork irakurtzen ez dituen hainbeste gauza idatzita. Ba... Bai, baina... Bai. Beraz, bakizu, poeta izateko, zeuk idatzitakoa ere ez irakurri. Agian, berandu egiko jarraitzaileek ezagutuko duzue, hemen ere aldamenean dagoen pertsonajea, Gorka berezi hartua delakoa. Kaixo, Gorka? Kaixo. Gorka, zer sentitzen da jakitean programa pilo bat hobetu dela bikotekia daukasunetik? Bueno, ni nire bizitza personalaz ez dut hitz egiten. Enbidia ematen dizu fanen gutun guztiak niri heltzea? Fanek, bakizue, Gorkari ere noizean behin disimuluz idatzi, bale? Eskertuko dizue. Ba. E-mail bat, sikiera. Bai, eskertuko dizue. Majoa da, bai, honetan. Bueno, hemen gaude, Iruñako lehenengo arrantzale eguna antolatu zuen eta geroztik antolatzen duen personarekin. Zeini bururatzen zaio horrelako idea bat edukitzea? Nik ez dut, ez kantatuko, ez dantzatuko. Are, onartuko ezu, zu bezalako jendearekin geroz eta argiago gelditzen dela, Nafarroak oso kostalde polita daukala. Zoragarria. Eta honen bestez, agur esango dizuegu, Baskariko mantelarekin Alkandora bana eginda.